Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko saioan Sanduzelai ezagutuko dugu. Hortarako Unax Fernandezekin bildu gara. Saioa bukatzeko Ane Barkosek Oiana Arana elkarrizketatuko du. Eta gaurkoan, gazteratu saioan, Sanduzelaira hurbildu gara, bertan Unax Fernandezekin elkartu gara, bera 19 urteko gaztea, magisteritza ikasketak egiten dabiena, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, eta erran bezala, Sanduzelaiko gaztea, egunon, Unax? Egunon. Konta iguzu, non dago kokatuta Sanduzelai? Sanduzelai Iruñeko mendebaldean kokatua dago, Bustintxuri, Doniban eta Arrotxape auzoen artean, eta Orkoien herria ere dugu alboan, hasi que hor dago kokatua. Eta populazioari dagokionez, zenbatekoa du? Duela urte batzuk 12.000, eta nik uste dut 12.000 izaten jarraituko garela. Eta hauetatik gazteak gutxi gorabehera zenbat izango ziren? Gazteak aktiboki, nik esango nuke bat gazte gaudela, baina bai daudela gazte pila bat hemen bizi direnak eta ezakit auzoko bizitza ez dutela egiten. Eta herriak kaleko bizi handia duela erango zenuke? Nik esango nuke baietz. Nik baditut beste lagun pilo bat Arrotxapeakoak, Aldezarrekoak, eta beti esaten dute hemen sortzen dela kriston giroa. Auzo txiki bat gara eta orduan hemen guztien artean ezagutzen gara. Ikasketa eta lan egoeraren inguruko galdera pare bat botako dizkizut. Bertako gazte eta aurrek ikasteko ze aukera badituzte auzoan? Hiru aukera dute, lehenengoa gaztelaniaz dela el Colegio Público San Jorge, eta gero euskeraz ikasteko aukera dute ere bai, Sanduzzelai ikastetxe publikoan deredukoa dela. Gero, lehen hezkuntzako ikasketa bukatu ondoren, bai pasatzen direla Euskarazko instituto batera dela iparraldean dagoena, eta hori, Euskarazko ikasketak egiten dute hori bai. Eta ereduetan hautatuena zein errango zenuke dela, auzoan? Hautatuena, eredua, agian. Ereduko ikastetxea, gaur egun, ni ikasi nuenean, ez dakitzen bat ikasle ginen, agian 300 bat ikasle. Gaur egun 150 ikasle dira eta bai aldarrikapen handi bat dela auzoan matrikulatzea, ez? Hori apimek dute kriston aldarrikapena eta kriston borroka hor. Eta lan eskaintzari dagokionez, gazteek badute auzoan bertan lan egiteko aukera? Oso zaila da, oso zaila. Hemen taberna pila daude eta nik uste dut lan egiteko aukera bat izango litzatekeela taberna batean lan egitea, baina hala ere oso zaila da. Hemen lan egiteko aukerak oso urriak dira. Eta orduan bertako jendeak lan egiteko nola ibiltzen da? Kanpora joan, Iruñerrira joan, beste autzotara joan, edo herrietara joan. Gazteratu saioan, Nafarroako eremu ezberdinetako gaztei egiten dugu elkarrizketa, leku ezberdinetako gazteen kezkak eta egoerak aztertuz. Oraingoan kontzientziazioaren inguruko galdera pare bat egingo dizkizut. Lehenik eta behin aldaketa klimatikoa eta ingurugiroaren ingurukoak. Bertako gazten ardura, gai honen inguruan, garrantzitsua dela errango zenuke? Talde bezala, gazteentzako, talde bezala, ez dugu hitz egiten hori buruz. Baina pertsonalki lagunen artean bai hitz egiten dugula, eta gainera hemen Argai Baia daukagu. Argai Baia hemen zati hau oso nazkagarria da, zabor pilo bat dago. Eta orduan, ni txikian nintzenean, ni umentxean egon naiz betidanik, eta txikian nintzenean bai egin genuela Argai Baia garbitu, hori bai. Eta ingurugiroa eta edo aldaketa klimatikoaren inguruko mugimendurik badago? Nik esango nuke ez. Ez dagoela hemen auzoan mugimendu hori ez. Eta zure iritzi pertsonala gai honen inguruan zein da? Nik uste dut hemen auzoan bai zaindu behar dugula gehiago ingurugiroa, pandemia zeuden, egun denean bai, boteio pila bat egiten ziren ibaian.
eta orduan hor zabor pila bat uzten zen. Eta orduan nik uste dut leku oso polita daukagula eta asko zaindu behar dugula. Eta gaia pixkat aldatzen, bertze gai potolo batera pasako gara, genero berdintasunaren ingurukora, alegia. Ze ikuspegi duzue auzoko gazteok emakume eta gizonen eskubide berdintasunaren inguruan? Nik uste dut ikuspegi feminista dagoela, hemen Sanduzelain emakume taldea dago, eta orduan lan polita egiten dute gainera, martxoak 18 egunean, aste bete osoan zehar egiten dituzte ekintza oso politak, eta oroitzen naiz 2019ko jaietan egin zutela tailer bat eraso sexisten aurka, nola moldatu eraso sexista bat dagoenean, eta oso lan polita egiten dute. Eta zure lagun kuadrillarekin gelditzen zarenean, ateratzen dira gai honen inguruko eztabaidak? Noski baietz, eta gainera zorionez ikuspuntu berdina daukagu orduan, bai. Orain gazte mugimenduen galdera blokera pasako gara, herrian gazteak elkartzen zarete? Elkartzen gara, bai. Nahiko genukena baino gutxiago, pandemia dela eta ikusi da nola 2019an sortu zen gazte mugimendua nolabait galdu dela. Ez galdu, baina bai gutxitu, adibidez jaia prestatzerako momentuan, ez dakit, 100 bat gazte gaude WhatsAppako taldean eta 20 jeitsi ginen. Hori zergatik, uste dugu dela pandemiarekin jendea, ez dakit, nolabait, gustora geratu dela terraza batean pote bat hartzen, eta orduan auzo mugimendu hori edo herri mugimendu hori galdu dutela. Eta zen izaten da gelditze horren arrazoia? Zeren inguruan elkartzen zarete? Zeren inguruan, ekitaldiak prestatzeko, edo jaiegunak prestatzeko. Adibidez, urte honetan martxoan hasi ginen elkartzen, ez otsaian, pixkat Sanduzelaiko festak prestatzeko, gero urrian auzoko eguna prestatzeko elkartzen gara, olentzero prestatzeko ere bai, kabalgata prestatzeko. Orduan hori, gero ere bai, ekitaldiez aparte, elkartzen gara batez ere auzoko aldarrikapenak pixkat bideratzeko edo gure laguntza eskaintzeko auzoko aldarrikapenei, bai. Eta orokorrean, Sanduzelaiko gazten artean, elkartasuna dagoela errango zenuke? Pila bat. Lehen esan dizuan bezala, auzo txiki bat gara, eta orduan denen artean, guztien artean ezagutzen gara, eta orduan elkartasun pila bat dago, hemen. Eta nolabaiteko gazte mugimendurik baduzue? Badituzue? Ez, gazte mugimendu bakarra izaten da, Sanduzelaiko gazteak deitzen gara, oso talde nagusia gara, eta hori da gazte mugimendu bakarra. Dena abarkatzen duzu pixkat, ez? Gazte mugimendu ezberdinak? Bai, auzoko ekitaldi guztiak. Eta mugimenduak orokorrean zeintzu ditugu bertan auzoan? Mugimendu pila, hemenengo ginateke, pare bat ordu zau komentatzen. Elkarte pila bat daude, bakoitza bere pedradakin, pedrada politakin gainera, eta orduan, azpimarratuko nituzke hori Sanduzelaiko gazteak, Umetxea, Dardunak, Salseando, zer gehiago dago, eske pila bat daude. Dantzariak, erraldoi txikiak, erraldoi handiak, denetari dago hemen. Eta mugimendu hauek gai guztiz ezberdinetakoak dira, edo badago nolabaiteko arrazoiik horren bertzen mugimendu edukitzea? Ez, ezberdinetakoak dira, bakoitza badu hori, orain esan dizuan bezala, bere pedrada. Erraldoiak, erraldoien kontuekin. Adardunak bada, pixkat zirko gehiago edo zirkoaren inguruko, jarduerak egiten dituzte. Umetxeak egiten ditu kanpamentuak txikiekin. Gero Sanduzelaiko gazteak, orain esan dizuan bezala, ekitaldeak prestatzen. Salseando ere bai, salseando joaten dira, auzoan zehar dantzatzen. Bakoitza bere pedrada du. Hori polita da ere bai, ez? Bai. Eta Arle Sozialeko elkarterik badugu, gaztetxerik? Gaztetxe ez, baina bai dagoela elkarte bat dela S3. Han egiten dutena da, Arlo Sozialeko ez dakit nolabait ekintzak.
niri bururatzen zait bat dela, izan zela osasun etxeak, ez dakit, nolabait osasun etxeei laguntzeko ekintza bat egin zuten, orain uste dut badut ere buruan, hau da, hemen Sanduzelain etorkin pila daude, eta orduan ez dakite gure janariari buruzko, hau da, gauzak, adibidez, nola egin, ez dakit, baratxuriak, ez? Eta orduan nahi dutena da osasunetxearekin bat, tailer bat egin, etorkin hauei hori azaltzeko. Eta hizkuntzari dagokionez, zein da auzoan entzuten den hizkuntzarik entzunena? Hemen pila bat hizkuntza. Adibidez, ni Umentxean nago, Umentxea Sanduzelai elkarte bat da, eta han txikiekin lan egiten dugu. Eta ni aldi berean entzun ditut agian 4 hizkuntz, aldi berean hitz egiten. Orduan, nik esango nuke hizkuntza nagusiena dela gaztelania eta gero euskara dagoela. Hemen Sanduzelain euskarari dagokionez, jende pila bat badaki euskara, baina ez dute erabiltzen. Nik uste dut, Iruñako beste auzoetan bezala. Hemen euskara talde bat sortu da, eta han helburua dugu euskara hauzantzea sustatzea eta adibidez lagunekin gaztelaniaz hitz egin beharrean euskaraz hitz egitea. Eta erran duzu, auzoan etorkin haunitz bat direla, hizkuntza haunitz entzuten direla, baina ematen dira bertakoen, edo bertan jaio diren jendea eta kanpotik etorri direnen arteko harremanak? Bai, ematen dira, eta batez ere, Umentxea Sanduzelai eta Dardunak elkartei esker. Ni Umentxea Sanduzelai 5 urtetatik egon naizan, orain monitore bezala nago, eta nik baditut Errumaniako lagunak, Marokoko lagunak, latinoak ere bai. Nik Umentxean egin ditut lagun pilo bat, adibidez. Nik ikastetxean ikasi nuen, Sanduzelaiko ikastetxe publikoan, eta han etorkin oso gutxi daude, nik uste dut zegongo direla osotara 5. Eta orduan nire lagunek, ikastetxeko lagunek, betiko lagunek ez dute etorkinekin hitz egiten. Baina nik Umentxeari esker bai ditudala lagunak eta haien kulturaz, ez dakit, haien kulturak ikasi ditut, eta orduan ni oso konten nago horregatik bai. Ikasteko aukera da, ez? Hori da, ikasteko aukera eta aukera galanta gainera, eske nik ikasituk haien ohiturak, haien pentsamenduak eta ez dakit oso interesgarria da. Eta haien bizitza pixkat ere bai, ez? Guztiz ezberdina dela. Hori da, bai. Hori da, haien kultura, ez dakit, haien janariak ere probatu ditu, ez dakit, oso bitxia da eta oso interesgarria, bai. Eta kirol eta kultura arloari dagokionez, ze aukera ematen ditu auzoak? Ze aukera, errepikatu dut. Eta kirol eta kultura arloari dagokionez, ze aukera aurkitzen ditugu auzoan? Nik esango nuke aukera urriak. Futbol talde bat dago, San Jorge ditzen dena, eta saskibaloi talde bat ere bai. Hemendik aurrera nik ez dut entzun kirol talde, beste kirol talde bateri buruz. Ni futbolera jolastu dut San Jorge taldean eta nire lagunek egiten dute saskibaloia Sanduzelai taldean. Jazta. Eta hor kirola eskaintza hemen bukatzen da. Eta kulturan? Kulturan gauza pilo bat dago, eske elkarte pilo bat gaudenez, adibidez Salseandon, kultura pila bat elkartzen dira. Umentxea Sanduzelain ere kultura pila bat. Eta orduan, bertan, ez dakit, nik ikasten dut Marokoko pertsona batengatik eta haiek ikasten dute nigandik. Eta adibidez, musika arloan badugu hemen zerbait? Musika eskola, musika talde bat? Musika eskola ez, baina musika talde bat sortzen ari da, fanfarre dena, eta listo. Eta antzerkigintzan, adibidez? Antzerkigintzan, badugu aretoren bat? Zibibox daukagu, baina Zibibox ez aparte deus ere. Sanduzelaiko gazteak, orokorrean, nola ematen duzu denbora librea? Denbora librea, ez dakit, gauza prestatzen, niri dagokionez gauza prestatzen Umentxean edo Sanduzelain edo koordinadura
kulturalen, baina bestela potak hartzen. Tan bai, elkartzen garela, adibidez, ez dakit, Peñan, Sanduzelaiko Peñan, elkartzen gara, 25 urteko kuadrilla bat eta 18 urteko kuadrilla bat. Hori soilik gertatzen da nire ustez Sanduzelain, eta nire Errotxapeako lagun bat, ez dakit, oso Harrituta gelditzen da. harrituta gelditzen da, bai. Eta, hau da, erraten duzu, belaunaldi ezberdinetako gazteak elkartzen zaretela, ez? Horako peinetan. Bai, nik elkartu naiz 30 urteko gazte batekin, eta 16 urteko gazte batekin aldi berean pote batzuk hartzen, ez dakit, festetan. Eta orduan hori, nik uste dut bakarrik Sanduzelain pasatzen dela, ze oso auzo txiki bat gara. Eta besta egiterako orduan adibidez, ze ohitura duzue? A ber, hemen egiten ditugu daude maiordomoak. Urtero dira maiordomo ezberdinak eta nolabait jaiei hasiera ematen diete. Dantzatzen dute eta gero txupinazoa botatzen dute. Aurten, ostiralean, joan ginen faldarekin. Eta orduan, nahi genuena da genero estereotipoak bertan bera utzi, eta aldi berean ere nolabaiteko ez dakit tradizio bihurtu. Sanduzelaiko festetako ostiralean, ostiral oro, hori, gonarekin joatea edo gona janztea. Orduan, jakiteagatik, Iruñerretik etortzen den gazte bateri edo pertsona bateri ostiralean etorri behar bada, faldarekin etortza, ezta? Bai, hori da, gonbidatzen zaio, bai. Eta harremanei dagokionez, nola sortzen dira harremanak auzotarren artean? Nik harreman pilo bat sortu ditut umetxeari esker. Ze bestela nik egongo nintzateke nire ikastetxeko lagunekin eta listo. Baina hori, ni umetxean sortu ditut harreman ezberdin pilo bat. Eta nire kuadrilla umetxean sortu nuen. Eta gero, hori, lehen esan dizuan bezala, ez dakit, tabernan pote bat hartzen, edo nik ditut lagun pilo bat sortu ditudala pandemiari esker. Ze tabernan elkartzen ginen, eta hori, harreman asko sortu dira. Eta geografikoki, Iruñerriko bertzeze eremuko gazteekin izaten duzue kontaktua? Auzo guztietako gazteekin nik esango nuke, bai. Eta gazte aldarrikapenei dagokionez, orokorrean, Unax, zein errango zenuke, edo zeintzu direla errango zenituzke gazteak momentu hauetan dituen kezka nagusiak? Kezka nagusiena da hemen bizitzeko oso aukera urriak daudela. Ze alokairua oso garestia dago, eta gainera hemen gribillas bota zuten, eta orduan udaletxeak nahi duena da hori, pisuak egitea, eta guk aldarrikatzen duguna da, adibidez, pisu sozialak egitea, edo, hau da, gribillas, auzoko jendeak erabakitzea zer nahi dugun egin gribillaseko espazio horrekin, ez? Eta gero, ez dakit noiz izan zen abenduan, agian, bai egin genuela prentsaurreko bat horri buruz, eta gero, hori, kezka nagusiena da alokairuak oso garestiak direla, eta ni gazte bezala, 25 urtekin etxetik joan nahi baldin badut, hemen bizitzeko aukera ez ditu dela. Unax, zure ustez, Sanduzelaiko txokorik politenak, zeintzuk dira? Hau, O plazaz, hemen gainera Sanduzelaiko jaiak egiten dira, ospatzen dira. Gero, nik esango nuke Sanduzelaiko ikastetxe publikoa ze bertan urte pila bat pasatu ditut. Futbol zelaia, zean ordu pila bat pasatzen ditu delako. Gero, ze gehiago, Karrikagune, dela zentro komunitarioa, eta gero Argai baia. Txoko politak, ez? Bai, eta gero Miluze zubia ere bai, oso polita dela. Eta urtean zeharreko izaten diren egun seinalatuak, zeintzu dira? Sanduzelaiko jaiak, auzoko eguna, ze gehiago, Olentzero ze umetxearekin egiten duguna da trenez Uartearakilera joan, Olentzeroren bila,
Eta gero hemen ere bai, ospatzen da abenduak 24an Olentzero, gero kabalgata, ez dakit, inauteriak, Zuretzat ze egun da politena? Sanduzelaiko jaiak, dudarik gabe. Eta kanpoko pertsona bateri, bertako Sanduzelaien xarma jakiteko edo ezagutzeko, zer kontatuko zenioke? Asteburu batean gurekin pote batzuk hartzera etortzea. Ze hori, lehen esan dizuan bezala, nire laguna Errotxapeakoa da. Etorri zen pasan urtean gurekin pote bat hartzera uste dut zela larun batean. Eta bera harritua geratu zen, ze esan zuen, jode, hau Errotxapean edo ez, bai, Errotxapean edo Donibanen hau ez da gertatzen. Zergatik, hori elkartu ginen peinan, ez dakit, 21 pertsona, 30 pertson. Eta orduan han egon ginen, hori, tragoak edaten eta juerge egiten. Eta zure lagun bateri, adibidez, ze plan proposatuko zenioke, egun bateko plana bertan emateko? Egun bateko plana, adibidez. Asteburuan zehar, umetxera etortzea eta han aurrekin aurtoki batean egotea. Eta han gauzak prestatzea. Gero, adibidez, ez dakit, Sanduzelaiko gazteen bilera batera etortzea, ze han, ez dakit, hitz egiten dugu, baina ere ongi pasatzen dugu. Eta gero, asteburuan, juerga egitera etortzea. Adibidez, asteburu hontan daukagu Eldia la Peña deitzen dela, eta ez dakit, uste dut gaudela 150 pertsona apuntatua. Eta han kriston giroa sortuko da, eta ez dakit, gonbidatuko nioke. Eta han ikusiko zuen ze nolako giro daukagun hemen. Ederki. Orain bukatzeko, azkeneko galdera motz batzuk, botako dizkizut. Lehenengoa, bidaiatzea gustoko duzu? Bidaiatzea, bai, pilo bat. Eta nora joango zinateke gustora, edo zer herrialde ezagutu dituzu eta zein ezagutu nahiko zenituzke? Ezagutu ditut, Txekiar Errepublika, Pragara joan naiz, Italian egon nintzen, Florentzian, Erroman eta Lago di Gardan, eta Parisera joan naiz, ez dakit, gero Islandiara joatea gustatuko litzaiake. Ederki. Eta egun bateko ateraldietan, mendia edo hondartza duzu nahiago? Hiria edo herria? Hiria. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Noski baietz. Lasai eta ongi egoteko toki edo leku sekretu bat? Ez dakit, Arga ibaiatik pasatzea. Lasai egoteko edo bizipoza egiteko egoera bat? Lasai egotekoa lagunekin elkartzea. Irakurtzeko liburu bat? Ez dakit. Eta filma bat? Pues ez dakit, Galerna. Eta zaletasunea, zure hobiak? Futbola eta kanpaldietara joatea. Ederki Unax, mila esker haunitz, gaurko goiz honetan tarte hau guri eskaintzagatik. Eta espero dezagun, bertako jaietan, hortziaretan, jende gehiago faldarekin etortzea. Hori da. Bertze bat arte. Aio. Aio. Kaixo, Jana, zer moduz? Kaixo, oso ondo eta zu? Ondo ere. Zuen gaztea izan da, okerrez banago 20 urte dauzkazu, ezta? Bai, 20 urte dira. Idazle zara ez, eta, gustatuko litzaidake lehen urtean argitaratu zenuen Lazunak kazaretan liburuaren inguruan pixka bat hitz egitea. Lehenengo gauza kontatzean nola erabaki zenuen liburu bat idatzi nahi zenuela, poesia liburu bat da, ezta? Nola izan zen prozesu hori? Bai, ez zen akaso erabaki kontziente bat izan, edo ez nuen erabaki liburu bat idatzi nahi nuenik behintzat poemak idazten. Hasi nintzenean, nik 2008an nerabentzako eleberritxo bat idatzi nuen, portuak izeneko azina publikatu zen bere garaian. Eta hori idazten nengoen artean sentitzen nuen nolabaiteko har bat
barruan liburu horretan kabitzen ez zitzaizkidan hainbat gauza kanporatzera bultzatzen ninduen bat. Eta orduan hasi nintzen sistematikoki poemak idazten ia une oro, kuadernoetan, paper zatietan, klasean, etxean, edozein lekutan banuen olako bulkada moduko bat poemak idaztera eramaten ninduena. Eta orduan, pixkanaka hasi nintzen, horiek batzen, irakurtzen, eta egin nuen horrelako bilduma moduko bat, eta lagun bat bidali nion, eta esan nion begira hau, egin dut irakurri nahi baduzu. Eta irakurri zuen, eta esan zidan, igual publikatu egin beharko zenuke. Eta hor ja hasi zen bidea, baina bai izan zen, besterik gabe nire denbora liberan hasi zen bide bat, gero ja bere forma hartu zuen. Baina intentzioa etzen liburu bat idaztea hasi da. Eta nola da liburu bat argitaratzearen prozesu hori, ez? Nola hasten zara eta esan duzu, bale, hau argitaratu nahi dut, eta zein da hurrengo pausoa? Nik egin nuena izan zen argitaletxe batera bidali, Susa argitaletxera egin zuzen ere, eta haien baiezkoa jaso nuenean, hasi ginen edizio prozesu batekin, non lantzen diren poemak, hobetzen diren, txukuntzen diren, hausnartzen den liburuaren inguruan eta abar, eta ja hori egin ondoren argitaratu genuen. Pausua izaten da hori, nonbaitera bidaltzea, eta bidaltzen duzun leku horretako baiezkoa jasotzea. Eta gero hortik hasten da prozesu osoa. Eta kondeguzu, poema horietan zer aurki dezakegu? Dago liburua 7 ataletan banatuta, 5 atal dira importanteak, eta gero dago hasierako poema bat, eta amaierako beste poema bat. Eta hainbat gai jorratzen dira, baina badago horrelako zati bakoitzaren gai orokor moduko bat, eta gai hauek dira besteak beste, lehenengoan gizarteari kritika moduko bat egiten da, gero badago beste zati bat zeruko elementuekin eta konstelazioekin eta lotuta dagoena, beste bat etxearekin eta domestikotasunarekin eta horrekin, beste bat harreman sozialekin, eta beste bat norbere buruarekin daukagun harremanekin. Horrek izango lirateke markoak edo, eta gero gaiak betikoak. Bai beti aipatzen dudana da, saiatu nintzela horrelako poema domestikoak edo egiten oso etxearen iruditeriarekin lotuak, garai hartan pentsamendu horrekin nenbilelako, eta ez etxea zerbait fisiko moduan hartuta, baizik eta etxearen definizio diferenteen bila eta bar, eta esango nuke akaso horrek zeharkatzen duela, gero animalia asko agertzen dira ere bai, badaude errepikatzen diren irudi batzuk, eta beti bezala autu batzuk kontzienteak dira akaso gehienak, baina badaude beste batzuk niretzat ere sorpresak izan ziren. Eta orain argitaratu duzula, eta ikusita nolakoa da prozesu guztia, zer esango zenioke behar bada idaztea gustuko duen norbaiti, baina beldurra ematen diona ez, erabaki hori hartzea? Nik esango nuke, lehenik eta behin argitaratzeak ez duela bat idazle egiten, hau da, idazle izateko ez dagoela argitaratu beharrik akaso, askok sentitzen dugula behar hori, baina ez dela beti denontzako aplikagarria den zerbait, eta niretzat oso zilegi dela norberarentzako idaztea, eta kito ez, baina hori izan ez gero, eta beldurra baldin bada behintzat etxai nagusia, nik animatuko nuke persona hori bidaltzera, ez? Azkenean, zuk norabaitera bidaltzen duzunean, ez da ez gertatzen. Jaso daiteken gauza okerrena ezezkoa jasotzea izango da, ez? Baina, ezezko batek ekar dezake beste baiezko bat, beste noizbait eta beste nonbait, ez? Nik hori da esaten dudana, ez delako ez dakit ez da mundua bukatzen proiektu bati ezezkoa ematen badiote, akaso
ez delako lekua eta ez delako momentua, baina beste nonbait funtzionatuko duelako, edo akaso horrek zabalduko dizkizulako ateak etorkizunean beste zerbait egiteko, ez? Beldurra behintzat ez izatea muga bat. Eta bueno, hau ez da proiektu bakarra, orain ere herri ikuskizunan lanean ari zara, ezta? Konta iguzu zertan datza ikuskizun hau? Bueno, lau lagunek egiten dugu emanaldia. Aize Arana, Aner Peritz, Leire Vargas eta Laurok. Eta bertso emanaldi bat dela izan daiteke, guk ere ez dakigu oso ondo definitzen, eta emanaldi hibrido moduan definitzen dugu askotan, bertsolaritzaz gain beste disiplina batzuk ere lantzen dituelako, ala nola literatura, musika ere bai, antzerkia bera, gero hausnarketatik ere asko du, eta orain dela gutxi elkarrizketa bat egin nuen, esan zidaten akaso filosofia ere jorratzen genuela, disiplina gisa, ez dakitez. Guk egin duguna da, guk lagun artean egunerokotasunean jorratzen eta lantzen ditugun hainbat gai hartu, identifikatu, horretan sakondu, eta horri forma artistiko bat eman, eta hori holtzaratu. Horrekin lotuta batez ere gaztetasunarekin, sortzaile izatearekin, bertsolaritzarekin, eta marikak eta bolerak izatearekin lotura daukaten kontuak jorratzen ditugu, kaso horiek direlako guzti harkatzen gaituzten gaiak, baina momentu batean ere ez da izan modu estrategiko batean hartutako erabaki bat gai horiek jorratzea, baizik eta, guk egunerokotasunean gai horiek jorratzen badin badirugu kalean, holtzan ere hori zen jorratu nahi genuena. Eta zer esango zenuke jendeari hurbiltzeko, ez? Nik esango nuke, etorri den jendea oso pozik atera dela oroar, barre egiteko espazio bat eskaintzen dugula, eta baita hausnarketarako espazio bat ere, eta uste dut oso garrantzitsuak direla barre egitea eta hausnartzea, biak ala biak direlako akaso bizitzako oinarria edo basea, eta, guk esateko daukaguna entzun nahi duen oro gonbidatzen dugu gu ikustera, eta entzun nahi ez gaituena ere bai, akaso entzun nahi ez duen horrek ere zerbait jasoko duelako gugandik eta guk beraren gandik, gorrotoa baldin bada ere. Beraz, hori, guk barre egitera eta hausnartzera gonbidatzen dugu jendea, ez dugu beste zer egiten, baina uste dut gonbidapen aproposa dela hori bera. Eta non egongo zarete eta non jendea joan nahi? Hainbat data ditugu, jada itxita, orain ez dakizkit buruz eta begiratu egingo dut, axola ez baldin bazaizu. Ostiral honetan egongo gara kanpezun, aprilak 8an kanpezun, aprilaren 9an Astigarragan, aprilaren 27an Leioan EHUko kampusean, maiatzaren 6an Donostian, maiatzaren 8an Eskoriatzan, maiatzaren 10an Lemoan, maiatzaren 13an Bilabonan, eta bar. Printzipioz ez daukagu gelditzeko asmo eta intentzio handirik, beraz, nahi duenak harrapatuko gaituan edo. Espero dut jendea animatzea eta ikustera gerturatzea. Eta hau izan da dena, Oiana, ezakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, edo zerbait gehiago kontatu nahi duzun? Ez, printzipioz gustora gelditu nahi izan dakoa. Ados, mi esker, elkarrizketa egiteagatik eta kontatu diguzun guztia kontatzeagatik. Zuei eskerrak, gonbidapenagatik. Ondo izan, agur. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.